zen eskolako lehenengo eguna, eta topatu ginen, autobusik ez zegoela. Bai, egon ginela pizkat itxoiten, autobusak agertzen ziren, azken momentuan, baina ez, eta orduan bakoitzak bere kabuz, umeak ekarri behar izan genituen. Eta gaur berdina gertatu da. Gaur bakoitza bere kabuz ekarri behar izan ditu umeak, eta ikusi duzuenez hemen montatu dena kristona da. Eta atzo bebai, autopilaketa pila bat egon ziren, umeak urduri, lehenengo eguna, umeak oso urduri, gurasoak urduri, eta izan zen kaotikoa. Lehen esan dugun bezala, kaotikoa izan zen ikasturteko lehen eguna. Eta bigarrena, berdin. Eta nola jarraitzen den egoera hau, hau jasan ezina da. Hau ez da lehenengo aldiz gertatzen zaigun arazo bat, baizik eta iazko eskolak urtea hasiera antzekoa izan zen. Jaso genuen klaseak hasi baino lehenago, gaueko 12etan mezu bat, esan ez azkenean autobusak egongo zirela, baina ordura arte guk egenekien egongo ziren ala ez. Eta aurten itxaropen hori bageniukan ere, nahiz eta azkenen gunean izan, pentsatu nahi genuen, adostuko zutela baldintzak gure eskubidea den autobuseak izateko. Baina gure sorpresa, gure harridura eta gure haserrea izan zen, atzo lehenengo eguna ikusi genuenean, autobusik ez zegoela, aiara osoan, linea bat izan ezik, 8 egonda, eta gaur bigarren eguna ere ez dela egon. Eusko Jaurlaritzatik ez dugu berririk izan, esaten digute itxaroteko, eta baliteke astelehenetik aurrera garraioa egotea, baina ezin digutela ziurtatu ere ez. Orduan egoera hori ikusita, gurasoen elkartetik atzo bertan erabaki genuen adostea, oraindik aurrera egingo ditugun ekintzak, arazo larri hau konpontzen ez duten bitarte. Bildu ginen guraso elkartea eta erabaki genuen pizkanaka egunez egun joatea gauzak prestatzen. Aber zenbat irauten duen hau. Eta pentsatu genuen astelehenean umeak greba egitea, ez etortzea ikastolara. Eta gero asteartean hemen atzean dagoen ibilbide bat egitea. Esparrutik, futbol zelaitik, eskolan bertan, umeak ekartzea honaino, eta errepidetik ibilbide bat egitea, hori bizibilizatea izateko, eta aldarrikatzen jarraitzeko gure eskubidea gure eskubidea eta gure beharra, eta behar duguna derrigorrez aiara honetan garraio publikoa dela. Hau konpontzen ez den bitartean, egunez egun jarraituko dugu biltzen eta ekintza gehiago proposatzen eta antolatzen. Ez dugun ulertzen da nola Jaurlaritzak Gipuzkoan 188an dagoela garraioa beharreko duen eskola batean, baldintzak ez jartzea, lehenengo egunetik garraioa jartzeko, ezta? Eta gero Bizkaian 0 eta hemen Araban 5%. Eta guri tokatzen zaigu txarrena, parterik txarrena. Hemengo ikastola eta aiara ingurua, azkenean hemen 188a garraiatua da, umeak garraiatuak dira. Orduan ez daukagu beste zereginik, autobusa behar dugu. Ezin dugu eskuz hartu etxean eta honaino ibiltzen etorri umekin. Gu Okondotik gatoz, 8 kilometrotara, Arrespalditza 5 kilometrotara egon daiteke, Luiando askoz ere urrunago, eta hainbat herri dispersatua daude, non derrigorrez autobusik ez badago, egunero, aita ama bakoitzak bere kotxe hartu beharko du, hainbat ume sartu kotxean, honaino ekarri, gero berriro haien bila etorri, eta hori bateratu ezina da lanarekin, etxeko beharrekin, eta guk arazo hau nola konpondu ez dakigu. Azkenengo arduraduna, kontratatzen duena, lizitatzen duena kontratuak autobusena, Eusko Jaurlaritza dena, argi daukagu. Iaz ikusi genuen, azken egunera arte, adostasunik ez zegoela. Gure ikuspuntutik uda baino lehenago, gauzak askoz ere gehiago egin daitezke, irailera heldu eta egoera honetan berriro ez egoteko.